Atzo, ze polita! Ikusi dudan politena. Politena benetan. Bai, oso polita da, bai. Munduko, izenik politena bilatu behar dizut. Ramona, panpi hori zure ama bialdu du. Eta zu badak etxe honetan ezin dela ezaroki zure ama bialdutakorik. Amoni. Zure ama ez da ama ona. Emagaldua bera baino hobia dira. 1000 aldiz esan dizut. Haik ez dituzten beren seme alabak usten. Ja, zure ama bai. Zure amak nere seme eta zu utzi zaituzte. Zure ama mina hundia egin digu, Ramona. Amoni, mesede. Bai, zure amora naiz. Ta kaso egin behar dira zu, demontre. Ez begiratu arpegi horrekin. Zure amen arpegi berbera. Zure amaren tentel arpegi horrekin. Ramona Zabaleta, zabaldu atea. Polizia. Ramona Zabaleta, zabaldu atea. Polizia. Zergatik begiratzen didazue horrela? Lola, niri ez horrela begiratzeko esan dizut. Egin kasu. Baitu? Ez negarrikekin entzun? Ez horrela begiratu, Ibaia oso iluna da. Eguzkitan jarriko zaitut, beleak jan zaitaten. Esan txarrekoa izateagatik. Dona, katona, zutondoa naitona, lepoti bera tuntuna, kanpora neska edo mutil kontu. Atzo nire urtebetetzea izan zen, eta parkera itzuli nintzen. Karlotan zegoen, nire ohorezko gonbidatua izan zen. Karlota oso ume gaiztoa zen. Ezin zuen hemen gurekin geratu. Zer? Zergatik begiratzen didazue horrela? Gaizki iruditzen zaizue ala? Aizu, ez niri begiratu horrela.
Segiratu aurpegi horrekin. Zure amaren dutela aurpegi horrekin. Kontuz errepidea! Ez altzat justet esan errepidiekin kontuz ibiltzeko. Zorionak, zorionak beti, zorionak Ramona, zorionak beti. Ume hori ezin da zurekin gelitu. Zure amaren oparia da eta hemen ez da sartuko zure amaren ezer. Samoni, kalean aurkitu dut. Niretzat da. Kalean. Tendela zara gero. Zure ama bai. Zitala eta gaiztoa. Atera ume hori hemendik! Atera emakume hori nire bizitzatik! Ramona Zabaleta, zabaldu atea. Polizia. Ramona Zabaleta, zabaldu atea. Polizia.